Zizurkilgo pilotalekoan egin dute prentsaurrekoa langileek, enpresak sarrera debekatu baitie lantegian. Dakitena da, joan den ostiralean, Juik Wagner taldeak 80-65 langile kaleratzeko erea aurkeztu zuela, krisialdia dela medio papergintzako sektoreak eta multinazional Amerikar Alemaniarrak bizi duen gainbeheragatik. Langileak harriturik eta haserre daude. 75 langile, 75 familia kalean utzi nahi dituztela. Lantegiak dirua ematen duen bitartean, produkzio maila hoberena duen bitartean, eta orain egin beharreko inbertsioa aspaldi aurreikusita zegoen bitartean. Horregatik, langileek mugagabeko grebari ekin diote gaur, eta gizarte eragile guztien babesa bilatzeko ekimenak iragarri dituzte, lanpostuei eusteko azken aukerak agortu arte. Korrogado Azpeitian bitartean, langile batzuk lanera itzuli dira gaur, eta ordezkari sindikalak zuzendaritzakoekin biltzekoak dira bazkalostean. Langile batzordeak ez ditu oraindik kezka guztiak uxatu, eta gogorazi digu, tailerra martxan jartzea ondo dagoela, baina produzitzen hasteko, zain daudela langaia, txatarra, noiz sartuko lantegian.